Zemuz leire? A ber, behiratu pixkat. Oian, utziko pasatzen? Aixo, Markel? Zein da eskolako txapelduna? Hoxe. Apa, bikote! Ondo? Zeak? Abisatuen norbaitek frenatzen badu abisatzeko. Jaritza? Ezin duzula? Ez eskero egin nahi, kasi. Kasi? Bueno, Ainhoa. Zemuz, Ainhoa? Hola. Bai, guztua. Zer da hau, aldapa, bera? Pasako naiz pixkat, aurreak. Bai, denok batera igual. Zemuz? Earki! Kaixo? Ondo? Xabi. Iepe? Kaixo. Xalau. Bai, nire xalau. Zemuz, Guillermo? Ondo kuadrilla? Jolas bat inbardeu! Xabi! Reto bat inbardeu! Bai? Pedaleu gabe, kuesta. Pedaleu gabe. Aldatzen badu da. Baina pinata da. Pedalik emonde, Pinata, txandaka da lasai. Txandaka da lasai. Aio! Pedaleu gabe! Bai, oi trampa da, A ber, aerodinamika. Energia, aritu zaetela hortan, ez? Oi, trampa dala! A ber. Txaine, xede txemara dozatutxo. Hau utzi! Marka, xegi! Xegi, peio! Ja, ya está, Txoin, bale. Zein behar duzu, biok lehiatu? Ez, hola, laso gumbarro. Taka, baina ratotia. Beo, peio. Etxe izan? A ber, aldapa bera, iepale. Hau parajea. Kasetzeko bitzen. Buruko mina? Zerra?
Ja. Nagore baietz esan. Zer moduz, señorita? Ondo. Gustoa? Bueno, hau bukatzen nahi da, Aber, neska hauek, zer dioten? Ai, ze lotxak. Sekretuak. Jana batera ezin da. Hitz batzuk, bai? Nola, Telecincorako nola esatu zuzuk? Bai, Telecincorako. Esperientzia ona izan da, Zegamak arte. Zatio deporte asko indeu, ondo pasatu lagunen arte. Eta gero jungianen anindeu amaiketakoa, eharki pasatu eta esperientzia oso ona, berriro ingo nuen. Posten naiz. Mugiek asko dut zaizu. Bai, irristatu egin zaitanka, eta mobilarekin grabatzen da dana batera ezin nuen. Bueno, Xabi, zure esperientzia inoizen gehiago ez ezuk grabau behar mobilekin bizikletan zaren. arrazoi, tontakeriak egiteagatik.